Pedro Ordinez, jokalari eta bizide klubekoak, Beitia Arroeta. Epari Lenetan, Javi eta Amancio.
dan aras. Tak.
Gurterdi pilotazaleok, zer moduz zarete? Ezkerparetan, asteburu honetan ez dago profesionalen jaialdirik, afizionatuetan ordea etengabeko mugimendua dago, eta Zaramagako txapelketaren bi final ikusi ahal izango dituzue. Lehendabizi nagusietan jokatuko dute Ruiz de Azuak eta Altuzarrak Zubeldia eta Garmendiaren kontra, eta ondoren berriz nagusietan elite mailan jokatuko dutenak Jauregi eta Iriarte, Mendizabal hirugarrena eta Bolinaga izango ditugu. Eta gurekin dugu Mikel Isastegi, Zaramagako klubeko pilotari eta entrenatzailea. Egunon, Mikel. Arratsaldean. Ondo? Ondo. Hemen arratsalde pasa, partidu politiak ikusteko eta... Erki. Beno, lehendabiziko partida berriz, gazteen mailakoa, amaitu berri da, eta oso estua izan da. Ituartek eta Telleriak irabazi dute, ozta hemen dituzue partida honetako irudiak, gauzak oso zail izan dituzte, hasiera parekatuaren ondoren 13 eta 10 eta gerosiago 18 eta 13 ere aurreratu dira. Beitia eta Arroita, hor ikusi duzue Beitiaren tanto dotore bat, oso lan polita egin du, 16 urte egin berriak ditu. Bingen Beitia Zeanuriko gazteak, eta oso gauza politak egin ditu, baina 18 eta 13koaren ondoren beraiek ere aukera batzuk eman dizkiete, eta azkenean hor erasoko ahalegin hori txapapera joan zaio, eta garaipenak ies egin die, beraz elkarteko ordezkariek Ituartek eta Telleriak irabazi dute. Eta bigarren honetan jokatuko dutenak berriz, hemen dituzue David Ruiz de Azua, Arabarra, Herediarra, Javi Altuzarra, Errioxarra, Ezkaraitarra, Bizkartzain duela, eta aurkariak berriz, Iker Zubeldia, Altzokoa, eta Ander Garmendia, Lazkaotarra. Epaileak ere prest. Txapak urdinen aldeko epaia eman du. Zubeldia eta Garmendiaren kolorea da hori. Beno, pilotalekuari dagokionez, Mikel, zuk ondo baino hobeto ezagutzen duzu. Pilotaleku azkarra, hemen erasoak aritzeak asko balio du. Bai, frontoiak beste frontoi batzuekin konparatuta, zoruari dagokionez, nahiko azkar irtetzen da pelota, eta gainera toldoan ikuste apur bat bajoago dagoela, adibidez hogeta olakoako frontoiarekin, hemen araban ditugun frontoi batzuekin alderatuz, metrotxo bat falto zaio, eta hor atzelarintzat nahiko zailtzen da atzelarien lana, ez? Lehendabiziko sakea esan dugun moduan, urdin, Iker Zubeldia, Altzotarrak emango dio beraz hasiera partidari. Eta badoa. Gustuko pilota aukeratu eta badoa Iker sakea ateratzera. Golea zerantzun dio Ruiz de Azuak. Gantxoa. Bolea luze. Eutsi Altuzarrak. Gozatu gabea erabat, baina bien tartera. Pilota garbia du Ezkaraitarrak eta bai eman ere. Errebotera zijoan. Aurretik hor goitik saiatu da. Ez du eramaterik izan. Aukera garbia zuen, baina haze pilotaka da jo duen. Bai. David eta Javik egia esan osatze dute bikote oso potentea. Igual ez daukate hor aurrean amaitzeko erraztasun handirik. Ez da
aurrelari artista bat, baina aurrean hartzen dutenan pelota min handia egiten du. Pelota honetan ikusi dugu. Gogoratzearren sake zazpia, pasa bakar, falta. Hori da. Sake luzegia ateraz gero, ez dago bigarren aukerarik. Javi Gomez gaurko bi epaileetako bat profesionaletan epaile luzaroan aritutakoa da, eta horixe jakinarez dugu jaialdiaren hasieran. Hemen ere, tantoarekin ordaintzen da sake luzegia ateratzea. Ezkerrez, Garmendia. Oso. Ies egindako pilota. Eutsi Altuzarra. Gantxoa. Keinu orain Zubeldiak. Atzera. Anderrek. Moztu Zubeldiak. Jaso nolabait ezkara gitarrak, atzera, bolea zorain, Jaso, atzera Zubeldiak arro-arro. Ibiltzera behartu du gainera, Altuzarra. Txoko handeja da ona, Jaso, Ruiz de Azuak. Atzera, Lazkaoko ezkerrak, eta ez du jasotzeko moduko izan Altuzarrak. Bueno, eta atzelari ezkerren kontua, urte askoan oso gauza bitxia izan da, baina, bueno, Beñarrez Eustarekin ohitu gara, eta orain afizionatu mailan ere, badira besteren batzuk. Bai. Zaila da jokatzea, ez? Atzelari ezker baten kontra, Anderrek adibidez abiadura handia ematen dio pilotari, eta deserosa izaten da, ez? Horrelako kontrarioak izatea nahiko desero izaten da. Zortzi terditik ezin. Pilota garbia zuen, baina hemen ibili egiten da pixka bat. Berak espero baino gehiago ibili da pilota hori ere, lehendabiziko aldiz aurretik dira gipuzkoarrak. Ongi eutxia. Atzera Garmendiak. Gantxoa. Eraman. Ruiz de Azuak. Altuzarrak bolea zera materik ez. 3-1. Zubeldia sake ateratzeko prest. Gaiztoa. Eraman, nahiko egin du. Pilota garbia du berriz ere Zubeldiak. Baina gora joan zaio. Arrotu eta pixka bat gurutzatu egin du, ikusten zen arriskua zuela. Eta gora joan zaio bai. Bi eta 3.
Badoa Arabarra. Ezker hor Maskorekin. Ezkerrarentzat oso pilota ona eta haze erantzuna eman dio, zazpira. Urrengoa ere gozatu eta zortzira, eutsi, Altuzarrak. Ez zuen hori ederra. Ez du erabat gozatu Garmendiak, Altuzarrak bai. Ruiz de Azua, erdi-erdira. Bolea, bostera, arazorik ez Garmendiak. Bolea gozatu gabea, atzera. Ez zaio eskuan behar bezala sartu. Baina kanpoan izan da, adierazi du atzeko epaileak. Urrunago egonarren garbiago ikusten du atzekoak. Hobeto kokaturik egoten da horrelakoak ikusteko eta gero aurrekoak jaramon egin dio. Hortxe guzue, eta arrazoi izango zuen bai. Arrastuaren gainean. Beno, esan dugun bezala, Zaramagako txapelketaren finalak dituzu hauek, ez final bakarrak. Gaztetxoen mailakoak falta dira, baita emakumeen eliteko finala ere. Partida asko, osailean hasita, Mikel. Bai, bai. Hemen egon gara astebururo, ostegunetan senior partiduak sartu ditu gehien bat, eta gero larun bat arratsalde eta igande goizetan gazteagoak, ez? Txikitatik, alebinetatik, hainbat kategoria izan ditugu juvenilietar arte, eta astebururo hemen sartuta lana, baina gero ere esportzu horrek dakarren fruituak emate dituela, ez? Eta poza. Eta poza, hori da. Gaurko hauek lehen da biziko finalak esan bezala, gazteen mailan txapela Ituarte eta Telleriaren zati izan da, ozta irabazi dute. Beitia eta Arroitaren aurka. Eta bigarren honetan, 5 eta 3 une honetan aurretik. Bikote Gipuzkoarra Zabalera, barruan ozta, ongi Altuzarra. Etzen erraza, Asko arriskatuta. Bai, zeukan leku askorik hemen pelota arrastatzeko, baina Gero boleaz ezin. 6 eta 3. Mutil handiak dira, Gipuzkoarrak biak ere. bai, Zubeldia pilotari niretzat oso klasikoa. Aurrean gauzak erraz egiten ditu, ez du hainbeste arriskatzen. Aire joko polita dauka, eta gero pelota atzeratzerako orduan nahiko erraz, atzeratzen du pilota. Metro bat eta 92 zentimetro, eta zeinen erki egin duen aurrean zuen. Eta bikain bihurritu dakoa izan da, motz-motzean. Hemen txeguzue berriz ere begira noraino joan den. Bat eta erdibitik oso ongi bihurritutakoa izan da. Eta Ander Garmendia ez da Zubeldia bezain garaia, baina honek ere metro bat eta 95 zentimetro baditu eta gorputzez alde handi xamarra dago. Gorriekiko David Ruiz de Azuak metro bat eta 78 zentimetro.
Javier Altuzarrak 1,80 m. Eta orain etenaldia eskatu dutenez, beste finalak zein izango diren ere aipatu nahi dizuet ba. Larun bat eguerdian ari zarete. Emankizun hau ikusten, ba, gaur arratsaldean bertan izango dira beste bi final, Gaztetxoetan Egurrolak eta Kalbok jokatuko dute Izagirre eta Santestebanen kontra. Eta emakumezkoetan elite mailako finalean Ruiz de Infante eta Gaminde Arrizabalaga eta Mendizabalen kontra. Eta bihar igandean, goizean, goiz hasita, 10:04 hasita, hementxe bertan noski, Zaramagako pilautaleku honetan, ba, Kimuak izena jarri dioten mailan, alebinetan B mailako finala Arrietak eta Andonegik Larramendi eta Olazabalen kontra, Kimuak A mailan Ibarzabal eta Odiaga Ormazabal eta Artxuagaren kontra, aurrak B, Barbarin eta Fernandez, Altzua eta Lopezen aurka, aurrak A, Izagirre eta Alberdi, Etxabe eta Arangurenen kontra, emakumezkoetan Promesa mailan Carretero eta López de Ocariz, Beltran de Guevara eta Lopezen aurka, eta Gaztetxoak B, Rituerto eta Ormazabal, Ugarte eta Bazaren kontra. Horiek denak iritsi dira Zaramagako finaletara eta denek merezi zuten noski aipamena. Eta hemen badoaz Zubeldia eta Garmendia, 8 eta 3 alde polita lortzen ari dira. Iker Zubeldiaren sakea. Otamanoz erantzun dio. Arabarrak, baztertutako pilota eraman, barruan da, ongi eskatua, eskuinez bildu, ezkerrak, atzera Zubeldiak. Bien tartera. Eta pilota garbi galdu du Altuzarrak. Aurrekoa gaiztoa zuen, hau garbia. Eta erraztasun handiak ematen ari dira. Bai, akatsekin hasi dira apur bat. Aurreko egunean nahiko ondo hasi ziren partidan, ondo sartu ziren partidan. Eta ia irabazita zutenean ere hasi ziren faiatzen, eta nik Javi ez dut oso eroso ikusten. Abiadura sartzen ari dira Garmendia eta Zubeldia, eta ez dut eroso ikusten. Bederatzitik larri baina jaso, bien tartera ongi moztua, eta ezin Ezkaraitarrak. 10-3. Eta askoz ere erosoago jokatzen ari dira, eta jokoan ekimena erabat Zubeldia eta Garmendiarena izaten ari da gainera Mikel. Ba, jala da, ez. Ikusten da, ez. Iker Zubeldiak gauzak erraz egiten ditu, sakea asko luzatzen du, abiadurarekin, eta gero aurrean jokatzen duenean, hori, simple egiten du, baina ondo, ez. Bien artean zuloa bilatzen du, eta gero aurrean daukanean, ba, erraz amaitzen du. Eta zenbat balio duen gauza simple egiteak. Bakoitzak bereari etekina atera, zer egiten dut nik ondo. Eta oparirik ez egitea, ez? Hori da oso garrantzitsua. Eutsi Altuzarrak. Atzera Zubeldiak. Eraman Javik.
eraman Ruizteazuak, baina erabat erasoan diardu Zubeldiak. Gantxoa bizia izan da, hemen esan dizun moduan eta ikusten ari zareten moduan pilota ibili egiten da. Abiadura hundian zijoan eta oso gurutzatuta eta ezin izan dio eutsi, hortxe guzue. Hainbesteko abiaduran datorren pilotari gerriarekin eta eutsi behar izaten zaio ongi. No makurtzea. Eta ez du eramaterik lortu. 11-3 finala erabat hautsia ikusten dut, baina tira. Sakea berreskuratu eta gauzak aldaraztea ez da ezinezkoa. Baina lehen bailen egin beharko lukete laugarren tantoa. Moztu, Jaso, Arabarrak. Ongi Garmendia. Txokoan pausatu du, oso garbi. Altuzarra. Eutsi Garmendiak. Seiterditik, Ezkaraitarra. Gantxoa, ona. Ongi bihurritutakoa eta ez dirudi. Erreakzio ahalmenik dutenik ez zaie sumatzen behintzat. Amabigarren tantoko etenaldira etorri dira. Eta hemen txeguzue errepikaturik. Azken erremate hori oso ongi bihurritua. Lehen biziko botean jo du, baina zaila zen hori jasotzea. Orain arte partidako protagonista nagusia, Ander Garmendiak ederki lagunduta, baina Intxurre klubeko pilotaria izaten ari da, Iker Zubeldia, bera ari da hemen musika jotzen. Bai. Lehen esan duguna ez. Ander Garmendia oso ondo ikusten dut, atzean. Pixkat presionatzen dutenan ere erraz ateratzen du pilota. Ruidazua pasatzen du, eta oso eroso ikusten dut, ez? Dominatzen, altura bilatzen, oso ondo, baina hori, Ikerrek aurrean pilota dukanean, serio jokatzen, hanketara jokatzen, abiadurarekin, eta aurrean dukanean pintxatu gabe amaitzen. Eta esan dugun moduan, frontoi honetan, abiadurarekin jokatzen bada, zaila da defenditzea. Amabi eta 3 gogoratu honen ondoren elite mailako finala izango dugula. Eta han Jauregik eta Iriartek jokatuko dute Mendizabal 3. eta Bolinagaren kontra. Mendizabal 3. telebistaz makina bat aldiz ikusitakoak zarete. Aspen presan urte batzuk egin zituen. Eta 2. mailan puntako pilotaria izan zen gainera. Eta mutil oso joko gustagarria egiten duen mutila. Zubeldiaren sakea. Gora joan zaio. Amairu eta 3. Ezin sakerik berreskuratu. Zubeldiaren sakea. Erdi-erdikoa. Eta ezin eutsi. Pilotaleko azkar hauetan erdi-erdira aterata ere
Indarrean atera ezkero arazoak. Bai, pelota osaspitik dator, gerria ondo sartu behar da, bestela pelota horiek altxatzea zaila egiten da, ez? Batzutan, hobea da sake ardira ateratzea, 5., 6. losan pelota jarri eta asko zailtzen dira pilota horiek atzelarientzat. Indarrean ateratakoa. Ongi irten zaio eta Jaso Garmendia. Atzerak oso. Erki. Azkarra irea gozatu gabea. Keinua ona, atzera Garmendiak, pilotak da. Benetan bikaina. Oso ongi utzitakoa izan da, baina aprobetxamendua ere, bikaina. Astindu eta ezker urman sartu gainera. Bai, konfiantzarekin, ez? Ikusten zaie, pilota uzten, daukanean sartzen, uzten, handerrek osatzen. Perfecto. Erdiko sakea berriz ere. Eta berriz ere arazo handiak ezinean dabil, ezkara gitarra. Ruidazu daukan pixka eta aurrean sartzeko. Aurrean pelota hartzen duenean mina egiten du. Eta bintzatea zeo zer harrapatzen duena horretik, ez? Arriskatzen, o sak hartzen badute, bestela Badoakie. Bai. Tanto hause egin behar dute. Baina hau ere urdinentzat izan da, orain motzean ateratako sakea. Eta erabat hautsita dago norgehiagoka. 17 eta 3. Bado altzotarra. Berriz ere erdira. Oraingoan eutsi dio arro. Atzera besagain, Sotamanoz ongi. Bueno, 18. tantoa. Urdinentzat, eta hemen txeguzue, tantoaren bukaera. Bolea, eta Zubeldiak eraman bakarrik ez. Gainera, belauniko eta ireki egin du. Gainera tanto honetan jo ditu Altuzarrak bere pilotaka da honenak. Davidek aurrean izan duenean, pues bueno, bolea sartu du eta Zubeldiak hor rapatu du zabalean, ez? Oso ondo Iger. Gora. Arestian Mikelek aipatu duena ikusi duzu hor beste hainbat pilotalekutan balekoa zatekeen pilotaka da. Honek ere ezker horman bai izango ditu 10 metro altu, baina aurreko hormak metro erditxo bat edo 40 zentimetro edo gutxiago baditu eta arase joan da pilota hori. Erdiko sakea indarrean ateratakoa, ongi eutsia. Ezkerkada luzea Garmendiak. Ireki, Jaso Ruiz de Azuak. Hauxe egiten duten. Eraman. Ormabikoa luze. Jaso bildu Zubeldiak. Atzera arro. Bikain Garmendia.
Gantxoa. Bebetik, bebetik sartu beharra zeukan sartzekotan ere. Baina azken unean zaildu egin zaio, erori eta zaildu egin zaio, eta noski hor Altuzarrak etzezaken ezertxo ere egin. Oso aurrean zen pilota hori. Oso gurutzatuta gainera, hor erreakzionatzeko denborarik etzeukan inola ere. Begira, hemen bildu egin du, erori egin zaio eta... Bai, hori atzelarintzat pelota zaila, ez? Gauza da kubritzea, baina beste gauza da bian pelota izatea. Eta kontraerasoan ere asmatzen ari da Zubeldia. Pixka bat estutu dutenean ere, berak bukatu du tantoa. Zubeldia izaten ari da partida honetako protagonista, Izarra inolako zalantzari gabe eta Altzotarra harrapatu behar dugu. Txalo artean doa. Lauan pumpa. Boleaz eraman. Haze pilotaka da. Eta errebotera. Eman egin dio. Arrotu. Eta azken tanto honek erakutsi du pixka bat zer nolako nagusitasuna izan den partida osoan, Mikel. Bai, hala da, ez? Horrela maitzea partiduak dena esaten du, ez? Errebote batekin, 22-ko maitzarekin, erraz. Ea, Iker, etorra araztegi daukagun, bai, hemen txea etorkigu. Aurrelari irabazlea, erakustaldi, bikaina eginda. Bueno, Iker, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko tantoan errebotean sartu du pilota Altuzarrak eta bazirudien kontra egiteko gai izango zirela, baina aidean ibili dituzue. Bueno, bai, hasieran ematezun partidu horra ungo zela. Golpeko pelotaria eta bueno, gero guk velozia egin da kontra oso ondo indieu. Eta defensane, bueno, ondo haitu gala nik uste. Bueno, oso gutxi behartu zaituzte defentsan. Zu aritu zara gehien bat Garmendiak oso ondo lagunduta, bat ere galdu gabe eta ongi luzatzen aritu da Garmendia ere, baina zuk beste velozia bat eman diozu, hemen abiaduran ibiltzeak erasoan aritzeak asko balio du gainera. Bai, frontea defenditzeko eta oso txarra da, eta gar gaina velozia parte asmatu nik uste, tanto bukatzen daula, eta bueno, ritmoan nik eman dut, eta hori beti harra izatea partidu baten. Eta han azkenengo tantoetan pixka bat behartu zaituztenean ere, baten ezkerrez bihurritu, bestean eskuinez bildu, eta gero nola bukatuko eta errebotean. Bueno, bai, hoxe, bukaeran, oandiken fizio ozta ondo aurkitzen ditzen, nervio egin, da, bai, hoxe aukera izan eta aprobetxatin dut. Bueno, zorionak. Bai, eskerrik asko. Gustura dago egindako lanarekin, nola ez? Oso ongi aritu da, oso egoki aritu da. Eta nagusitasun ikaragarriarekin irabazitako finala izan da. Pena da, gehiago ezin estutu izana. Gaurko final honetara heltzeko txapelketa osoan beste maila bat erakutsi behar izan dute noski Ruiz de Azuak eta Altuzarrak. Gaur erakutsi dutena baino askoz ere maila hobean aritu dira, baina gaur mendean hartu dituzte eta garaipen oso garbia eta merezia eskuratu dute bi gipuzkoarrek. Eta honen bestez heldu gara lehendabiziko partida honen bukaerara eta etenalditxo bat egin aurretik gogoratu egingo dizuegu zein izango den gaurko bigarren finala, maila nagusikoa, elite mailakoa. Jauregik eta Iriartek jokatuko dute alde batetik, Mendizabal hirugarrenak eta Bolinagak bestetik. Berehala gaituzue Zaramagako final handiarekin.
Gasteizen Zaramagako pilotalekuan aurtengo gizonezkoen mailako final nagusia elite mailan Jauregi eta Iriarte alde batetik, Mendizabal hirugarrena eta Bolinaga bestetik oraintxe ari dira pilotariak aurkezten. Ibai Jauregi Sabandokoa da, Arraia Maeztukoa. Eta Koldo Iriarte berriz Amurrioarra. Eta urdinak Gipuzkoarrak dira. Aitor Mendizabal hirugarrena alde batetik. Ondo ezagutzen duzue Antzuolarra. Eta bestetik berriz Ibai Bolinaga, Arrasatearra. Lehen da biziko sakea, Aitor Mendizabalentzat. Aurrelari bizia eta gustagarria Mikel, eta pilotaleku honetan oso arriskutsua. Bai, esan mina handia egin dezaken pilotaria da, ez? Deno ikusi dugu, urte askotan ikusita telebistan, eta oso arriskutsua da, ez? Oso pelotaria asko defenditzen du, eta gero erasotzerako orduan ere abiadura handiarekin mugitzen du pilota, ez? Nik uste pilota partidu on bat ikusteko txartel asko ditugula. Nahiago nuke asmatuko bazenu. Adoa Mendizabal hirugarrena. Lauan pumpa. Motzean gaizto eta tanto. Sotamano zerantzuna izan dio Jauregik. Ez du txapa gainean jartzerik lortu. Normalean erraz altxatzen ditu pilota biek Ibaik. Askotan, Sotamano horrekin, naizta bolearik ez izan errestartzeko orduan, dominatzera pasatzen da Sotamano horrekin. Aitor. Ezkerra irez. Indartsu erantzun dio, bole Aitorrek txokora, erra. Ormabikoa eta tanto gainera. Jo, tanto elektrikoa jokatu dute, bi aurrelarien artean jotakoak izan dira pilotakada guztiak. Oraindik atzelariek ez dute pilotakarik jo, bi eta huts doaz, lehenbizikoa sakez izan da. Eta bigarren tanto honetan, 5 pilotakada izan ditugu, 5 aurrelariek jotakoak. Eta airez indartsu erantzun dio, baina bolea oso ona du Aitorrek. Ezkerra da, baina eskuin bolea oso ona du. Eta azkenean kontra erasoan zer nolako tanto egin duen. Partidu honetan, aurrelari bi hauekin, tanto elektrikoa ikusiko ditugu nik uste hainbat eta hainbat. Erdiko sakea. Eskatu eta bikain eutxia. Beno, atzelariak ere hasi dira jokoan. Bolea ez du gozatu, ezkartzear bikaina, eraman Aitorrek. Atzera Jauregik. Eutxi Bolinagak. Zabaletik, eraman Arrasatearrak. Biladoa. Txokora. Du gozatu. Iriartek. Mendizabal ez. Pasatzen utzi dio, erki etxitakoa. Eta tanto. Oso ongi ikusi du. Oso ongi ikusi duenez, atzera bidean jarri du. Iriarte. Eta dotore jaitxia izan da. 30 urte, laster 31. Ibai Bolinagak. Mutila handia.
Erdiko sakea. Eta indartsu eskuan ongi sartu zaio, baina gora alde egin dio ba. Lau eta huts. Asier Azkarra. Ea gorriek sake hartzen duten eta partiduan sartzen diren. Horretarako Ipek pilota izan behar du aurrean. Eta, a ber. Indarrean ateratakoa, erdikoa, jaso, Iriartek. Ez dio abiadurarik eman. Ja, gero defentsan ongi. Goitik berako bolea. Gantxoa, ez du bihurritu. Hor da Bolinaga gozatu gabea. Atzera Auregik. Erra benetan jaso ordea Mendizabalek. Ezkerrez jarri da kantxa erdia, Normabikoa, ikuskarria. Haze tantoa jokatu duen. Aurreko pilotakada ere oso ona izan da, asko behartu du txokoan. Bat gehiago jotzera bortxatu du Mendizabalek eta azken hori are ikusgarriagoa. Bai. Aparta, Ibairekin. Hau oso ona izan da, baina eraman Aitorrek eta orain, ikaragarria benetan. Aparta. Bat eta lau. Ibai konfiantza hartzen duen. Eta holako pilotak ez ditu bitan pentsatzen. Jokaldia botatzen du abiadurarekin eta Azpi-azpitik eta iritsi eginda. Erra. Hau ere tanto elektrikoa laburra bezain ederra. Sakea oso motzean ateratakoa, nahikoa egin du berriz ere. Mendizabalek eta hurrengo jokaldia abiadurarekin beldurri gabe begira, ze pilota jaso duen. Asko arriskatu sakean ere, eta gero abiadurarekin eta dotorea. 2 eta 4. Lauan pumpa, orain berriz. Orain ere arriskua hartuta, zabalera oso luze. Txapagainekoa jaso eta atzeratu Mendizabalek bikain. Eskuin bolea. Eskuinez jo behar izan du hori ere, ongi. Eta tanto erki Aitor. 5 eta 2. Mendizabal hirugarrena. Motz geratu zaio, Iriarteri, atzera Mendizabalek besagain. Ezin kendu, iritsi eta bildu, gaizto gainera, ez da ongi jarri Bolinaga. Horrongi errasatearra.
Jauregi atzera, ongi. Zabalera, ikusgarria Aitor Mendizabalek egin duen tanto hau. Ikusgarria benetan, bere ezaugarriei eusten die Antzuolarrak. Oso zabalean zegoen, eta hor zabaletik zabalera horrela errematea egiteko teknika handia behar du, aparta izan da. Goi mailakoa izan da. Oso erraz egite ditu jokaldi horiek. Daukaten zailtasuna kontan hartuta. Oso teknikoa da bai. Ibaik ondo egin du tanto hontan, Zuloa egin du atzale eta aurrelaren artean, baina gero badakizu Mendizabalekin berari botata asko galtute daukazuela. Koskaren baio du hor, bestela aukerakoa zuen, baina Koskaren baio eta sartzeko modurik gabe geratu da. Antzuolarra atzera Bolinagak. Iriarte. Ongi. Atzera Jauregik. Bolinaga. Ezker zehar ederra. Jaso Mendizabalek. Atzera. Eraman Bolinaga Iriarte. Barruan izan da ozta. Txokora atzeraka etorri eta eutsi Arrasatearrak. Ongi Iriarte. Jaso. Engainatu egin du, baina indar pixka bat gehiago behar zuen pilota horrek txapa gainean izan zedin. Halere tanto ederra jokatu dute. Eta bukaera ere politea izan da. Galdutakoa, baina graziarekin. Ibai, bazi joan, jak. Ez dakit helduko zen, ez? Baina bazi joan. No... Zeit iruditzen. Bazi joan, baina begira nondik abiatu behar izan duen 8 terditik. Azkar joan da, Zeit iruditzen hor metro erdi gorago izan balitz heltzeko modurik izan zezakeenik, baina politea izan da. Aukira etorri dira orain. Pilotariak. Zaramagako finalak ematen ari gara. Zenbagarren edizioa, Mikel? 57 izan daiteke, ez orain bertan, ez dut hemen datua, baina nik uste 57. Bai, 57 izango dira, bai. 57, hori da. Asko dira, Bai. Asko direnez. Ikusten da, gainera pandemiaren ostean 2 urte geldirik egon gara eta jende asko etorri da ostegunetan, larun batetan, igandetan, bai laguntzera, bai ikustera, jokatzera ere. Aurten bikote asko izan ditugu eta hori postekoa da, ez? Bueno, eta ikusleen artean dugu eta badakigu gainera sariak banatzen ere arituko dela Iker Larrazabal, Amurrioarra. Baikoko profesionala. Ebakuntza egin berri diote, ezker eskuan, atz bat hautsia zuen eta pare bat hilabete edo beharko ditu kantxetara itzultzeko. Bolinaga.
Jaso Iriarte garro ongi. Kendu gainera. Ezkerkada ona. Molinagak, eutsi Iriartek. Mendizabal. Ongi, oso ongi Jauregi. Biladoa. Etzaio eskuan erabat sartu. Txokora, hor da Bolinaga eta bikain atzeratu du. Errebote ingurutik, Edaman. Amurrioarrak. Erdira. Txokora erremate ederra. Hor, efektua eman dio, baina gaizki jota. Min hartu du gainera. Atzera Mendizabalek besagain. Edaman Iriartek. Ongi Bolinaga. Punpairez. Ezin. Iaian geratu da. Aurreko pilotaka da errebote ingurutik eramana izan du. Bolinagaren aurreko pilotaka da, hau berriz errebotera bertara zijoan, oso ongi, Arrasatearra. 8-2. Eta alde polita da, Bai, 6 tantu. Gainera Aitor itantua sartzea, Aitor eta Ibai itantua sartzea ikusi dugu oso zaila dela. Asko defenditzen dute. Eta, ea sake hartzen duten eta Ibaik sake eta erremate pare batekin partiduan sartzen diren. Badoan Zuolarra. Ederki. Arro, zazpira. Ederki bildua. Oso ongi bildua. Sekulako pozoia zeraman pilota horrek. Bederatzi eta 2. Eia, oso gaizto. Aitor Mendizabalen sake, eta hortxe duzue. Arestian aipatu duguna. Iker Larrazabal. Ezker eskuan atzera kuslean, note. Ebakuntza egin behar izan diote, eta orain lasai hartu behar. Koldoren oso laguna, Amorretarra. Hori da, bai. Herritarra du, Koldo Iriarte. Behartzuten. Eta Barinagaren opariz izan baldin bada ere. Tantoa gorri. Eta orain pilota aldatu egingo dute. Ea pilota honekin Ibaik pilota gehiago hartzen duen aurrean. Arriskuak hartzeko. Hau aldatu nahi badute, berak asmatu behar. Motzean ateratakoa, eraman Bolinagak. Ezkerrez horma bikoa ikaragarria. Ikustekoa izan da. Eta bi baditu, bi paretaz eginak, zein baino zein ederragoak. Artetsua da. Sabandoarra. Sakeak lau, erreferak 9.
Polinagak ezin jaso. Indarrean ateratakoa izan da. Ezker hormatik garbi irtena, baina ezin eutsi. Bosgarrena gorrientzat. Boleaz Mendizabal ongi. Aitor, eutxi. Ja, beti mehatxuka, hor ezkerrez jartzen denean kantxa erdian, beti mehatxuka. Eta eutxi baino gehiago. Naiz eta defenditzera joan abiadorekin ateratzen zaio pelota eskutik. Zabaletik. Iriarte, ongi Polinaga. Jauregiren ezker sotamanoa ona. Ongi, Iriarte. Oso ongi. Ikusten zen, gaizto zijoala. Lehen berak izan du antzeko pilota bat. Polinagak ederki bildutakoa, orain odolkie gordainetan. Indarrondi handirik gabe, baina ezker horman hiltzera. Beno, bederatzi eta 2 aurretik izan dira. Erreakzioa behartzuten eta izaten ari dira. Begira. Erabat baztertua. Eta bizirik jarraitzen du bikote arabarrak, Mikel. Gela da ez. Hori da koldaren jokoa. Ez dauka kolpe ikaragarria, baina oso pelotari erregularra, asko kubritzen duena, arrimatzen duena, eta hori lortzen badu, aurrean Ibaik pilot izango du ez. Jauregik pilot izango du aurrean atakatzeko, eta ikusi dugu 2 hiru jokaldiekin Ibaik min handia egin dezakela. Sakea. Ibai Jauregiek aterako du. Luze. Erki erantzun dio. Arrasatearrak. Erki Iriarte berriz ere. Ongi. Txokora. Antzen, ongi abiatu da, ongi iritsi da, baina ezker horman ere sartu zaio eta gorputza abiaduran doala jotzea beti zailagoa da noski. Eta asko hurbildu dira, Mikel. Bai. Azkenean haiek badakite zein den haien jokoa, ez? Aitorrek ditu, atzelariari pelota kargatu, atzean, eta azkenean hori lortzen ari dira, ez? Ibaik ero pilota daukanen aurrean, Jauregik pilota aurrean daukanean mina egiten ari da, eta Mendizabal ekiditzen badute. Eta hori lortzen ari dira orain. Azkenengo tantoetan protagonismorik gabe dabil. Antzuolarra eta hori oso berri ona da. Eta beharrezkoa. Arabarrentzat. Arriskatzen Sakarekin Ibai. Baztertu egin zaio eta min hartzeko
Oso arriskutsuak izaten dira pilota horiek, ez dakit zote duen hartu. Lehen esan duguna, Ibaik ez ditu bi aldiz pentsatzen pilota horiek, ez? Aurrean hartzen duen pilota... Bai, oso aurrean zuen, baina, jakina, ezker horman sartutakoan, hor, saietxetik kolpea tirazkero, min hartzeko arrisku handia izaten da, eta atzak hausten dituztenean eta izaten da, edo lurrean ere antzeko egoera batean pilota atz muturrekin jotzeagatik, edo ezker horman sartu eta horrelako egoeretan izaten dira hautsitako atzak, eta beti ez da erreakzionatzeko denborarik izaten, hor lehentxeago konturatu izan balitz edo denborak eixiago eman izan balio beti gorra sartzen saiatuko zen, baina eta ikusten da, Min hartu du, bai. Ikusten da min hartu duela. Eta hortaukan minarekin berriz ere jo egin behar. Halako harriko eskorra. Hau ez dakik hilduko, Honek ez du ezer gordetzen. Hamaika eta zazpi. Zazpi eta bederatzi gerturatu dira, baina lan erdietan lau tanto zaurretik bikote gipuzkoarra. Eta gainera baditu bizpairu sotamanoz horrela faiatutakoak. Normalan ez ditu olakoak faiatzen Ibaik, baina... Mendizabalen sakea. Jo. Erantzun bikaina sakeari sotamanoz. Ongi Bolinaka. Iriarte. Jauregi, Motxamar geratu zaio. Erki. Zeharo engainatu du. Ormabiko oso ongi jotzen du, eta orduan, jakina, beti txokora jotzen duenak, aurkaria han izaten du zai, baina honek nahasi egiten du, eta behira. Oso erraz, botatzen du jada Ibaik. Dotorea izan da. Lauan pumpa. Botzean ateratakoa, aurreratu eta airez erantzun Mendizabalek. Iriartek ez du gozatu. Mendizabalek ere ez. Jauregi. Ezkerrez Bolinaga. Indarrean, eutxi. Eta zeinen erki pausatu duen Mendizabalek. Iriartek ez du kentzerik lortu eta Gasteizko Zaramagatik ari gatzaizkizue jaialdi hau ematen. Otsailean hasi zen txapelketa hainbat eta hainbat mailatan. Gaur bigarretan izango dira gainerako finalak, baina gaur hau hirugarrena da. Lehen da bizikoan Ituarte eta Telleria nagusitu dira. Beitia eta Arroitaren kontra estu, baina irabazi egin dute. Atxondoko aurrelariak eta
Zegamako atzelariak. Hori gazteen mailan, gero nagusietan sekulako pasara eman diete Iker Zubeldia altzotarrak eta Ander Garmendia lazkaotarrak, David Ruiz de Azuari eta Javi Altuzarrari. 22 eta 3 amaitu da partida eta Altuzarra etorri zaigu, partida hori ezabatzerik ez aldago. Ezinean aritu dira, mendean hartu dituzte erabat. Eta orain berriz, elite mailako finala. 9 eta 12. Sakean motzean Zabalera, bikaina. Arriskatu beharra dauka, badaki eta saketik hasten da arriskatzen. Gaur arratsaldean 5:20 aldera hasita, Donostiako zesta puntako Gran Slamaren final erdiak ikusi ahal izango dituzue. Barandika eta Etxeto Olaran eta Del Rioren aurka, eta Beasko Etxea eta Lopez Erkiaga eta Lekerikaren aurka. Ikustekoa izango da, eta zuzenean ikusi ahal izango duzue. Hamar eta 12. Oso motzean motzegi orain, eskas. Ez da lauko arrastora iritsi sake hori, baina esan berri dugu. Saketik ere arriskatzen ari da eta arriskuak hartzen dituenak batzuetan huts egiten du, baina hori da Ibairin jokoa, ez? Beti berarekin jokatzen duenak badaki nola arriskatzen duen, eta, bueno, batzutan ondo ateratzen zaizkio gauzak, beste batzutan esain ondo, baina arrisku hitza Jauregirekin doan hitza da. horiek dira bere ezaugarriak, hori da bere jokoa, eta ez diuko egiten, ez egin behar ere. Orain 30, ez dakizen urte dituen orain, baina orain utziko balu, horrela jolaztari. Bai, seinale txarra. Abenduaren 4an beteko ditu 34. Eta gainera gaurko partidak hori eskatzen du. Gauza bada, bere izaera zein den, eta bere nortasuna, eta jokatzeko modua hori izatea. Gero, noski, batzuetan partidak eskatzen du, gaur eustera jo behar dugu, baina ez. Gaur partidak arriskatzea eskatzen du. Bai. Iriartek eusteko ezaugarriak baditu, eta baina usteko pilotaria da, baina austeko horik ez dauka. Eta Jauregik aukerarik duenean, berak aukerak sortzen saiatu, eta gero arriskatu, eta orain ez zuen erraza, hor bebetik, txapapera joan zaio, baina egin batean, horretan asmatu duelako ere, badago oraindik bizirik bikote hau. 14 eta 10, 10 eta 12 gerturatu dira, baina eta ezkerresku horri heltzen dio. Behin eta berriz ezkerreskuko atz luzeari heltzen ari da. Sabandoko Arraia Maeztuko pilotaria. Elkarrekin solasean bi gipuzkoarrak. Hauek ere veteranoak dira. Laukoteko gaztena Bolina Gabera, eta hau ere veteranoa. Laster beteko ditu 31. Uztailean. Hemen ikusten ari zarete orain arteko zenbait erremate bikain izan da, ezkerrez Zabaletik Zabalera egin duen hori. Zabaletik are zabalagora. Eta ari gara gauza politak ikusten.
Mendizabalen sakea. Aitorren bolea eta tanto. Ezkerra da, baina eskuinez gauza asko egiten baititu mutiko honek. Bai. Hemen ere ezkerrez sartzekoa behartzuela zirudien, baina azken unean zabalerako atera zaio eta boleaz bukatu. Bolea oso polita dauka ez. Defenditzeko, atakatzeko, motzean, luzean. Eskuinez ere defenditzerako orduan ere abiadura handia ematen dio pilotari. Oso teknikoa. Jauregik indarrean erantzun dio, baina arrastoaren gainean izan da. Hotsa atera du, bai. Hotsa atera du edo niri iruditu egin zait. Hemen txaparik balda. Edo pintura soila da. Ez, pintura. Pintura soila da, orduan nire begitan zioa izan da. Baina arrastoaren gainean bai. Hogetan bai adibidez. Hogetan bai entzuten dela. Eta normala baino gehiago faiatzen, errestatzerako orduan ibaik. Baditu ja bost galdutako edo. Mendizabalen sakea. Hamar eta 12 gerturatu eta gero berriz ere padoazkie. Ez da sartu Aitor. Atzera Bolinagak. Ongi, Ibai. Eutsi Iriartek. Gantxoa. Ongi. Botez jarri da. Eta oraingoan pilota garbia galdu du Arrasatearrak. Nahiko sendo diardu. Baina oso garbia izan da. Bera, botez jarri da eta atzera jo du, baina pilota garbia zuen. Tente xamar jo du. Eta piloteleku azkar hauetan gerririk sartzen ez bazaio, gauzak zaildu egiten dira. Jauregiren sakea. Luze, Mendizabalek boleaz erantzun bikain. Ireki ez nahi beste. Bolea luze. Ibili eginda, nahiko egindu, Iriartek. Bien tartera, jasori ere. Ongi Amurrio Barra. Hau ez da asko zobea. Mandio. Hori etzen asko zobe, aurretik aitzin hartan, aurreko kuadroetan bi pilota zailera manditu. Baina urrengoa errebotera zijoan. Begira, hau zaila, urrengoa ere bai. Bien tartera joan da eta ongi erreakzionatu du. Eta hanka baten gainean, baina jaso, baina urrengoa begira, non jarri duen Bolinagak. 3:30 eman egin dio, baztertu gainera, oso pilotaka da ona. 17 eta 11.
Zaramagako pilotalekutik. Bertako txapelketaren 57. edizioaren finalak, ala jaina. Eta gero eta maila gehiagotan. Lehenengoa. Alaxe esan dio Iriartek. Jauregiri. Mendizabalen sakea. Gaizto, motz geratu behitzaio, baina eraman. Ez da sartu Mendizabal, atzera Bolinagak, erki. Kontuz, besoa luzatzeko lekurik gabe geratu behita. Eta hor errebotea neurtzen ezpada. Hor ere minartzeko arriskua. 18 eta 11 eta pilota horiek oso ongi aprobetxatzen ari da, Arrasatearra. Horran hartzen dituenean asko atzeratzen ditu, errebotea bilatzen du, eta aurkitzen du, eta hori da, bilatu eta aurkitu egiten du. Hauza da bilatzea, eta azte... Aitorren sakea. Eta partidu apurtzen, urdinek. Bai. 10 eta 12 azkeroztik, tanto bakarra egin dute gorriek. Bolina galdutakoa. Gozatu gabea izan da hori eroritakoa, baina gainean Jauregi ez da sartu, atzera Iriartek. Ongi. Esku gozoa da. Txokoan, zoragarri utzitakoa. Iritsi eta berak bukatu. Zer izan da hau? Eta hemen Jauregi Bolinagari begira, nahikoa di hau. Aparta izan da, Bai, Erremate onna egin du Jauregik, eta Mendizabale batik bale zen, baina Bolinaga ibilian ere oso ongi, begira orain ere nondik eraman duen, eta nola abiatu den lasterka, eta baztertutako pilotara iritsi eta bebetik nahita egindakoa, horretaraxe joan da, efektua ematera joan da, eta sekulako, ez bigarnean eskatzen ari zen Jauregi, baina garbi ikusi dugu lehenbizikoan izan dela, sekulako tantoa egin du Arrasatearrak. Ino? Aurreko pilota errebotean, orain berriz oso atzetik abiatu, eskatu, iritsi eta berak bukatu, bikain Gipuzkoarrak. Sotamano eutsi dio. Ongi eskatua. Frontis erdian jo eta 8. Bi pilota segidan eskatu dizkio atzelariak, baina biak Jauregi jo ditu. Moztu, atzera Aitorrek barruan da. Desgarraian tira dio kolpea, Bai.
20-11, bai, aurretik lan dezente egin da zegoen gainera. Eta nik uste hor pixka bat koordinazioa galdu egin duela. Eta oso behean tira dio kolpea. Atz muturrekin jo eta erori egin zaio. Berandu xamar tiratakoa izan da kolpe hori. Ez dakit Ibaik atz hori oso ondo duen. Normalean gehiago sartzen da ezker horrekin eta pilota asko ari hartzen hiri arte. Ez dakit, gero kontatuko dugu. Beno, 12. tantoa egin dute, lortu dute. 12-20. Eta orain behi daukala, sakez asko asmatu beharra. Lehen arriskatu egin du, falta bat ere egin du, baina arriskatzen jarraituko duela iruditzen zait. Are gehiago, ezker eskuan arazoak baldin baditu eta neuk ere bai ez pentsatzen du, tala segituela. Atzera. Atzera besagain Aitorrek. Biladoa. Oso behean hartu du. Eta txapara joan zaio. 13. Eta orain urdinek erabaki dute partida etetea. Hortxe dituzue bolinak aulkian. Eta zutik eratu dira Mendizabal, Jauregi eta Iriarte. Beira zer nolako erremateak ikusi ditugun. Iriarteren hori aparta izan da. Hemen ere Ormabikoarekin mehatxu eta txokora jokaldia. Hemen Mendizabalek. Ireki. Erokeinu. Atera du sakea luze-luze. Barruan izango altzen hori. Nik uste luze egizi joala. Mikel, zer diozu? Nik ala uste dut. Bueno, tantoa gorri izan da. Nik uste luze egizi joala. Mendizabalek ez duala ikusi eta sartzea erabaki du eta eraman egin du. Eta urrun daude honendik, baina... Bai, urrun daude, baina... Badira, aurreko partiduan ere, 16 eta 20, edo galtzen zijoazten Ibai eta Iriarte, eta azkenean buelta eman zioten partidari. Ibairekin kontu zibili behar da. Motzean ateratako sakea. Atzera ongi Iriarte. Biladoa, Ibai.
Txokoan. Eskatu eta motz xamar geratu bazaio ere, zazpira eta tantoa berriz ere gorri. Eta Bolinaga pilota oso ongi astintzen ari da, iruterdian lauan hartu duenetan, beste ahal bat erakusten ari da, baina galdutakoak ere batzuk baditu eta oraindik ez da amaitu. Ez, bai, gora baditu batzuk, bototakoak, eta orain frontoi honetan txaila da jokatzea, eskua, besoa, espaduz ondo estiratzen, urduri jartzen zara, bat gora, beste bat behera. Oraindik gorriek badute zer esana. Motz-motzean ateratakoa, ezkerrez Ormabikoa, ez da berak nahi beste zabaleratu Iriartek, jaso! Bolea Aitor ongi, eta tantoa beraientzat, horixe daukan Zuolarrak. Eskuin bolea horrekin biurri jartzen du. Indar handirik ematen ez dionean ere horretara seioaten da eta arazoak eragiten dizkie. Begira, hemen jartzeko arazoak izan ditu, ezker horma horretarako seio du, ezkerra irea desaktibatzeko, baina eskuin bolearekin bukatu du. Bai. Gutxirekin min handia egiten du. 21-15. Mendizabalen azken sakea txalo artean. Garbi irten zaio Iriarteri, jaso eta kendu. Bolinaga. Ongi Iriarte. Ongi Bolinaga ere. Mendizabal boleaz. Atzera Jauregik, ez dago gaizki. Botez jarri da. Urrutira arro. Errebotean lekuri gabe geratu da, baina jaso. Eta hortxe bukatu da gainera partida. 22-15. Eta nola izaten diren gauzak, Besoa libratzeko, luzatzeko lekuri gabe geratu da, baina txapa gainera iritsi da, eta beraientzat tanto eta garaipena, Mikel. Bai, pilota justu heldu da, eta hoietan badakigu boteak nahiko traizionatzen duela, eta Ibaik bera, eta partiduak Gipuzkoarrentzat. Gipuzkoarrentzat, bai, elite mailako txapelak, sari banaketari berehalaxe ekingo diote. Eta ea, bi Gipuzkoarrak gerturatzen ditugun. Lehen da bizi, hementxe dugu Aitor Mendizabal gustura. Garaipenarekin eta txapelarekin. Aitor, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, aspaldiko partez. Bai, berriro, Bueno, eta egin dituzu. Ezagutzeko moduko tantoak gaur ere, bai, hau Mendizabal hirugarrena duk esateko modukoak. Bai, ipini gara, horre pandemiak denboraldi nahiko geldik egon ginen. Postajako pixkat hastia, baina berriro martxan gabit, iluzioakin, disfrutatzen kantxan, eta ber jarraitzen duen. Da, aspaldian txapelik irabaztek, aurtiak txapelik irabaztek, eta kriston iluzioa egiten dago. Bueno, zu, telebistak berriz ere motivatu, intzaitu? Bueno, bai, hemen aurretik behoitxuta honetara, baina, bai, beti da berez isa. Bueno, gainera, hau pilotaleku ona da zuretzat, errematerako ona da, gaur ere gauza errak egin dituzu. Bai, ez da, azkenian Bolinaga muruak inzeuan jolasten, bi partido jolastuta zeuzken, da aurreko hastian niri tokau jaten, muruak maila bintzeukan biharko izarrak bi partido. Aste honetan bai, finala bera jolasteko esan notza, baina gaur be maila bintzeukan. Eta niri tokau jolastea eta oso posek ibaikin, txapela lortu du.
bi veteranoia esango, ibaire kriston ilusioen jau, txapelonek, eta oso pozik. Bueno, ba, zorionak Aitor. Eskerrik asko, Xabier. Eta Ibai ere harrapatu behar dugu ba. Ibai, zorionak. Esker. Bueno, Aitorrek esan dit, zuri ere ilusio handia egin dizula txapelonek. Bai, bueno, aspaldian jolakatu barik, ja oin urte batzuk ja erdilagata neuka, baina, bueno, Zaramagako txapelketa hor gonbidapen aldu joakun, eta jo, umetatik jokatu izan baten txapelketia, eta, bueno, ilusio sartu dugu, eta, bueno, ointza balixo izan dago pixkat bueltatzeko, entrenatzera, lagun artean, eta sartu dugu gustora bai. Bueno, eta galdutako batzuk izan dituzu, baina gauza onak ere egin dituzu, Hiru terditik eta lautik astindu egin duzu, ibiltzen oso ondo ikusi zaitugu, han aurrean harrapatu eta bukatutako bat ere izan duzu. Bai, aspaldixan frontea maio goixo, mendixan korrik ibiltzen azta, igerriko esan. Baina, bueno, bai, egisa esan aurreko ostegune semifinala, eta ja, ez nago itxuta olako trotietara, eta eskua ja hasieratik igerri itxut minuta. Eta, bueno, hasieran sensazio onak, baina gero ja bilurrez, eta ez dute disfrutau, baina, bueno, behintzat txapelakin eta olako bikote batin jokatuta etxea gustora. Bueno, Aitorrekin jokatzea ere zuretzat polita, ez da? Ba, placer bat, olako mailan egondan pelotari batekin, ba, placer bat, berekin jokatzia, eta batez be, bueno, txapela ateratzia lagun batekin, ez? Lagun batekin olako txapel bat irabaztia, ja, ez nago nien espero inoiz beste txapeldik etxera eramango nebala, ba, jo, ba, oso pozik egisa zen, bai. Be, jonda izuela, zorionak, Ia esker, Ibai. esker. Bueno, gustura daude ba. Gustura daudenez. Eta pilotariak halako ilusioarekin ikusita, pentsatzen dut antolatzaileentzat ere polita dela hau, Mikel Isastegi. Gaur ez dugu hemen inor ikusi, ba hauek veteranoak dira, bueltan datoz, denbora pasa etorri dira, ez horrelakorik etzegoen hemen, Ikusi dugu Mendizabalek aspaldian txapelik irabazi gabe, ilusio egin diola, Bolinaga ere oso pozik sumatu dugu, zuentzat ere ederra da hori. Bai. Holako pilotariak izatea gure frontoian jokatzen, egia esan zoragarria da, ez? Txapelketan pelota, Cecilio ere egon zen pasaden astean, pasaden ostegunean semifinala jokatzen. Holako pilotariak gure txapelketan parte hartzea oso... Gasteizen biziko da gainera, Bai, Cecilio. gurekin dabil entrenatzen Zaramagan, gure taldean federatu eta guzti, Cecilio Balgañon, Ezkaraiko atzelari heterodoxoa guztiz ezoikoa. Era bate desberdina zen. Jokatzeko moduz eta jarreraz eta oso desberdina. Beno, ba, sari banaketari ekitera doaz, ea... Trofeo batzuk erori dira lurrera. Ara! Beno, ba, horiek ere dabilen ari gertatzen. Hori da. Beno, ba, sari banaketari ekitera doaz. Eta sariak hartuko dituztenak, lehen da bizi. Gazteen mailako sariak banatuko dituzte. 3 partida izan dira gaur hemen. Eta badituzte sariak ordezteko bihar edo etzi behar bada bakarren bat gabe geratuko da. Biharko eta etzikoekin osatu beharko dituzte gaurko hauek. Baina haientzat ere egun batzuen atzerapenez izan arren izango dira sariak. Eta Jauregi orain hemen Semearekin mutiko batekin etorri da, eta semea aldu badu itxura bai, baduen ez itxura. Mutiko hile hori bat hor errebotean aitarekin, hori ere polita dago, segida badagoela erakusten duen irudia. Hor duzue. Iker Larrazabal, besteak beste. gure txapelketan askotan egondako pilotaria.
Eta sariak antolatzen eta diarduen beste hori berriz. Larrañaga, Azkoitiarra, Piztize. Hori da. Afizionatu mailako pilotaria izandakoa, gehien bat trinketean eta aritutakoa. Bai, olimpiadetan eta Hori da, bai. aritutakoa. Eta ja sariak hautsitakoak ere ordeztu dituzte. Eta sari banaketari ekitera doaz. Esan dizuegun moduan gazteetan Ituartek eta Telleriak jokatu dute Beitia eta Arroitaren kontra. Eta alde haundiekin, eta ia partida oso aurreraturik zela gainera, hor dituzue Jauregi aitasemeak. Partida oso aurreratuta zegoela, alde ederraren jabe izan dira Beitia eta Arroita. 18 eta 13 ere bai, baina garaipenak ihes egin die. Ituarte eta Telleria izan dira garaile 22 eta 20. Eta maila horretako galtzaileak, txapeldun ordeak hortxe dituzue. Alde batetik Bingen Beitia, denetan gaztena, 16 urte egin berri, Zeanuriko mutikoak. Atzelaria Ander Arroita, Arrigorriaga Arra, Adiskide klubeko pilotaria. Eta Joko Alai klubekoa Bingen Beitia. Pena izango dute ala bideratu eta gero esku-eskuan zutela zirudien eta ihes egin die garaipenak. Bai, nik uste nuen ere haiek zutela partida irabazteko, txapela eramateko, baina azkenen momentuan buelta eman diote. Beitia esan beharra dago ere, Beitia kadetea dela oraindik eta izango dituela olako. Izango ditu bai, oso itxura polita du Bingen Beitiak. Eta txapeldunak hortxe dituzue. Faben Ituarte, Bizkaitarra, Atxondoarra. Eta Egoi Telleria, Gipuzkoarra, Zegamarra. Eta nagusietan txapeldun orde, hauek partida estutzerik ere ez dute lortu. Pasara handia hartuta doaz gaur David Ruiz de Azua, Herediarra, Arabarra, eta Javier Altuzarra, Errioxarra. Ezkarreitarra, hain justu ere. Lehen da biziko pilota errebotean sartu du Ezkarreitarrak, baina handik aurrera ezinean aritu da, ezin eutxirik ibili da, eta Ruiz de Azua berriz jokoan sartzeko aukerarik ia batere gabe, eta 3 tantutxorekin geratu dira. Eta txapeldunak Iker Zubeldia, Altzotarra, eta Ander Garmendia, Lazkaotarra. Ander oso ongi aritu da, oso seguru, eta ongi luzatu du gainera pilota, eta finaleko izarra Altzotarra izan da. Iker Zubeldiak abiadura eman dio, bukatzen ere asmatu egin du, oso lan ona egin du. Eta elite mailan amaitu berri den partidan txapeldun orde Arabako bikotea. Ibai Jauregi, Sabandoarra, Arraia Maeztukoa, eta Koldo Iriarte, Amurrioarra. Elkarri lepotik helduta kantxaratu dira sariak jasotzera. Estutu dituzte, lan egitera behartu dituzte, lan erdiak arte gainera hortxe izan dira, 10 eta 12. Gero antxe aldegin diete. 18 eta 11 aldegin dutenean, azkenean erabakigarria izan da alde hori. Eta bikote Gipuzkoarra txapeldun.
Arrasateko bikotea abiatu zen. Murua eta Bolinaga, baina azken partidetan sartu da Aitor Mendizabal eta nola sartu gainera. Biak ere aspaldian txapelik irabazi gabe, baina gaur ilusioz gainezka sumatu ditugu, alaxe aitortu digute gainera biek. Aitor Mendizabal Antzuolarra eta Ibai Bolinaga Arrasatearra, irudi honekin amaituko dugu emankizun hau. Mikel Isastegi, Zaramagako pilotari eta entrenatzailea eta antolatzaile taldeko kidea, eskerrik asko gaurko emankizun honetan laguntzeagatik, eta berriz arte. Mila esker zuei. Eta orain 48. edizioaren bila, Mikel? Hori da, bai. Eutsi. Mila esker. Eta zuei pilota zaleoi, eskerrik asko eta plazer baduzue, gero arte, gero ETV baten ikusi ahal izango duzue. Zesta punta, goi mailako zesta punta, Donostiako Carmelo Balda pilotalekuan izango gaituzue, Donostiako Gran Slamaren finalerdiekin. Gero arte beraz.